Kaixo, bideo hontan Google Keep izeneko aplikazioaren erabilera irakatsiko dizuet. Oso erabilgarria baita, lankide desberdinen artean landu behar ditugun gaiak edo horrelako zerrendak egiteko. Hortarako sartzeko lehenengo saio hasiko dugu gure kontuarekin eta Googleeko aplikazioetan klik eginez, bilatuko dugu hemen Google Keepen ikurra, ze normalean hemen ez da agertzen, baina hemen bai. Ikusten duzunez, bada bonbilatxo baten itxura, atzeko alde hori edo laranja baten gainean. Klik egin, eta horrelako zerbait agertuko zaizue. Eta hemen idatz dezakezue. Orduan adibidez, nik hemen jarriko dut, maila koordinaketa. Eta orduan hemen agertuko zait, hogar moduko bat, eta hemen nik nahi dudana idatz dezaket. Aukera ezberdina daude, irudia gehitu ditzakegu, baina hemen gehien interesatzen zaiguna da lankideak gehitzea. Orduan, hemen nik behar dudan lankidearen izena idatz dezaket eta berarekin partekatuko da. Eta horrela, nik idazten dudan guztia berak ere ikusi ahalko du. Orduan, nik hemen idatziko dut nahi dudan hori, pertsonaren izena. Egingo dut nire beste kontuarekin zuek ikusteko. Orduan, orain hemen, egon ginateke, proba egiteko sortudan kontua gehi nire beste kontua. Eta hemen nik nahi dudana idatz dezaket. Eta 3 puntutxoetan klik eginez, hemen badaude aukera ezberdinak etiketa goitzea, adibidez, koordinaketa mota desberdinak jart dezaket. Koordinaketa etiketa. Eta horrela, maila koordinaketa, eta gero sor dezaket beste bat, esate baterako, ziklo koordinaketa. Eta hemen ere, jarriko diot berriro etiketa bat. Eta koordinaketa. Orduan hemen izango nuke ziklokoa eta mailakoa, eta hau partekatu dezaket adibidez nire ziklokide guztiekin. Iritsiko zaie beraiei e-mail bat eta erabil dezakete. Pentsa, asko dituzuela, ze azkenean askotan gerta daiteke ez, bate edukitzea mailakidearekin, beste bat, adibidez, badugu beste bat plastikagerarako, orduan hemen plastikagerako materiala idazten dugu, erosi beharrekoa, kasu hauetan, egin dezakeguna da, hau adibidez gehien erabiltzen dudana bada, ainguratu hemen txintxeta itxurako ikurrean klik egin, eta orduan agertuko zait beti goian. Eta izango da, agertuko zaidan lehenengoa. Hemen jarditzakezue modu desberdinetan. Hemen agertzen da, zerrena da bezala, eta hemen asko ditugunean, agertuko dira adibidez, bata bestearen ondoan. Horrela, hemen bakarra, gorde dudalako goian, eta hemen denak zerrenda batean. Normalean, 3 palau badituzue, errazago ikusten dira horrela. Hau gainera, hemen badago aukera oso interesgarri bat izango zela zerrenda, baina horrelako karratutxoekin. Orduan, honek zertan laguntzen digu, adibidez. Erosi behar dugun gelako materiala idazteko zerrenda jartzen badugu, nik hemen behar dudan idaz dezaket, adibidez. Margoak, batzutan ataskatuta geratzen da, margoak, errotulagailuak, folioak, eta gero, erosten noan momentuan, klik egin eta egindako bezala agertuko dira. Horrela, gehitu dezaket behar dudan guztia, eta erosi enean, kentzen joango naiz. Hau kentzen badut, eta inkluso ere, sarditzakegu batzuk beste marroan adibidez, atzera egingo dut, eta hemen jar dezaket adibidez, plastika. Eta hemen barruan sartu margoak eta errotulagailuak. Eta folioak aparte utzi adibidez. Eta horrela nahi ditudan, azpi ataletan txerta ditzaket. Beraz, nik gomendatzen dizuet,
bereziki mailan adibidez, hau erabiltzea eta edozein unetan landu nahi duzuen gaia agendan apuntatu edo hemen ja zuzenean zuen lankideek ikusi ahalko dute momentuan. Eta bereziki erosketa zerrendak egiteko oso erabilgarria da.